Bueno, zuen bezala, atorren ostiralean udal batza egongo da e, aurrekontuen e, onarpena emateko eta aurrekontuen gainean ba, emendakinak aurkesteko baita ere. Euskal Herria bildutik esan behar dugu, e, momentu honetan jota jotak gultzatzen duen, idi ereduarekin bat egiten ez dugun einean osoko zuzenketa bat egitea planteatu dugula, osoko zuzenketa bat iru irizpideren arabera, alde batetik, e, sensibilitate, gizarte sensibilitate gabeko aurrekontu badela uste dugulako, Beste ale batetik inungo ikuspegi estrategikorik gabekoa dela pentsatzen dugulako, batez ere eremu ekonomikoari dagokionean eta baita ere, e, ba, proiektu hau 2015garren urterako aurkeztu duen proiektu hau ez duelako balio hiriaren erdigunea eta usoen artean dagoen e, utxune horri aurre egiteko, ez? Beste urte batez ere, nabarmendu bar da gainera, EAJK ez duela inungo esfortzurik egin, aurrekontu hau modu parte hartzaile batean osatzeari begira, ez? Kontutan eduki bar dugu udal bateko aurrekontua dela, batez ere iriaren egunerokotasunean egon tres entresnarik eraginkorrena, Eta udaletze honek ez du inongo aurrera pausurik eman, ba, tresna hau osatzeari begira, jendearen parte hartzea eta jendearen interesa areagotzeko, ez? Orduan, ba, bueno, nabaria da, e, ze motako iritsi guk, guk, EAJak bultzatzen duen hiri ereduaren inguruan, eta osoko zuzenketa orkesteaz gain, egun berrogeita zei, e, emendakin planteatu ditugu baita ere zer da plantatzen duguna guk emendakin horretan, ba, e, ba hain zuzen ere, ere askotan dauden utxunen abarmenak e, betetzea. Eta baita ere, guretzako estrategikoak diren hildo batzuetan, ba, e, aurrera pausuak ematea baita ere, ez? Hain zuzen ere, enpleguan ekarpenak egin ditugu, baita ere gizarte ekintzan, hausuei dagokionean, berdintasunean, etxe bizitzari dagokionean ere ekarpenak egin ditugu eta eta bueno, ikusiko dugu edo, edo, norarte joango garen, ba, emendak, ba, banan banako emendakin horretako negoziazioan, ez? Esan duan bezala, eunta berrogeita zei emendakin dira, baina e, orain hemen ez ditut guztiak asalduko eta bloke nagusi batzuk nabarmenduko dizkizuet. Alde batetik, enpleguari dagokion ean. Bueno, ba, guk dugu, agerian geratzen dela momentu honetan udal honetako enplegu politika e, ez dela eraginkorra, momentu honetan ogeita mabimila langabetu ditugu idian, eta horregatik planteatzen dugu momentu honetan udalak enpleguari bideratzen dion diru kantitateari 2 milioi euroko e, geikuntza bat ematea. Gizarte kintzan, dakizuen bezala, udaletze honek pertsona batzuen eskubideak bete gabe jarraitzen du, momentu honetan gizartekin dagoen diru partida labur geratzen delako urtean zehar, hor daude gizarte larrialitarako laguntzen adibidea adibidez, nola, ba, bueno, bukatu egiten den dirua, ez? Bueno, ba, planteatu, planteatzen duguna da, inor, ezin eh, ez daitekela geratu eh, ba, merezi duen laguntza hori jasotzeari begira, Eta horregaitik bederatzi koma hogeita bost milioi euroko geikuntza bat planteatzen dugu sai horretan. Hauzoetan baita ere, udaletzek egindako azkeneko inkestaren arabera, hauzoetan biziden jendearen iritziz, hauzoen egoera okerrera jodu. Eta beraz, hauzoetan egin beharreko inpertzioak handitu behar dira hain zuzen ere, guk planteatzen duguna da, ba, bueno, bederatzi berrogeita bi milioi euroko geikuntza bat ematea, hain zuzen ere, bi zazpigarren urtetik ona, euneko berrogeita sortziko murrizketa, egon delako hausuetan egin den inbertsioan. E, daki zuen bezala baita ere, duela gutxi salatzen zuen gure udal taldeak, e, e, udaletxe bizitztako inbertsio plana bete gabe dagoela, 2000 eta laugarren urtean aurreikusten zena zen inbertsio plan horren ondorioz udaletxe bizitzetan 6.000 etxe bizitza dukiko genituela 2000 eta laugarren urtean, baina errealitatea da momentu honetan lau mila eskaz ditugula. Planteatzen dugu, udaletxe bizitzen atean zai dauden sortzi mila pertsona horiei irten bidea inbertsioak areagotu behar direla udaletxe bizitzetan. Torregaitik, bat milioi euroko e, gehikuntza edo bendakina planteatzen dugu. Eta nola ez, hasiera e, hasierati defendatu dugun e, ideia batekin goa sostiraleko udal batzara. Eta zera da, momentu honetan, PSOE, PP eta PNV-ko dituzten privilegioekin bukatzea. Dakizuen moduan, udaletze honek gu guztion diruarekin ordaintzen dizkie sesenketetarako eta operarako eta baitare ba beste musika-musika zaiorako edo ekitaldietarako joateko sarrerak. Hain ere, aurtengo aurrekontutik, enta ma bos mila euro gastatuko dira. Hau da, hau elkartei bideratzen zaien diru laguntza, baino amar aldiz gehiago. Edo, gazte kolektiboi ematen zaien diru laguntza, baino iru aldiz gehiago. Ba, bueno, gu beste behin ere planteatu behar duguna da, privilegio horiek inbukatu behar dela, eta beraz, egun tamabos mila euro horiek beste helburu, hobeago e, batera bideratu behar direla. Baina, esan bezala, goitik bera aldatu behar da EJK orkestutako udal aurrekontua, eta horregaitik partaidetzan, euskera saian, ingurugiroan, eskuntza saian baita ere, mugikortasunean, gazterian, aizialdian, eta kooperazioan ere ekarpenak egin ditugu. Hain zuzen ere, egun taberrogeita zei ekarpen, Eta ikusiko dugu, ostiraleko udal batza, zenbaterako ematen duen, eta guk planteatzen ditugun emendakinak, ze puntutara arte onartuak diren ala ez.